Bi urteren ondotik, Urgara Waterpolo Klubak bere emakume senior mailako emakume taldea berreskuratu du eta denboraldia ere hasi berri du talde honek. Hain zuzen ere, garaipenarekin egin du Eibar Urbat taldeari irabazita. Urrengo asteetan, urrengo partidoak izanen dituzte, baino xehetasun gehiago biltzeko eta horren guztiaren berri ere edukitzeko, hemen ditugu bi jokalari, Iraia Oskila eta Klaudia Aginagalde. Kaixo, bikote, zer moduz? Ondo. Aipatu dugu, demoraldi hasi berri duzuela, garaipenarekin egin duzuela gainera, nola izan dira, pixkat hasiera horiek lehen galdera bezala? Ondo, egia da ilusio zartu dugula denboraldi hau, azkenean lehen goneskak utzita zutela berreskuratu ditugu, tarduan azkenean ekipo atera dugu, eta garaipen batekin hastea denoi ilusioa eta subidoia emate izuez. Baina, partido hasiera bastante eskaixa izan zen. Galtzen hasi ginen, baina, gero azkenean kin genion eta azkenean irabazi genuen. Aipatu dugu, bi urteren ondotik lortu duela klubak, senior mailako emakume talde bat edukitzea, azken bi urtetan ezin izan duelako, ez? Atera, uste dut orain dela pare bat urte, Eibarko Urbat klubarekin nahi zuzen ere elkartu zinetela eta taldea osatu zenutela, baina lehen urtean ez zen posible izan. Bi urteren ondotik, zaila badirudi ere, eta zaila izan den alden moduan ere, lortu duzue egitea, ez? Nola izan dira, azken bi urte hauek, taldea zenuten, galdu egin zenuten, nola izan da prozesu hori guztia? Egia da, taldea, lehenik eta behin hasi ginen, eta lehenengo denboraldea egia da, lortu genuela Ibarrakoekin elkartzea, beraiek ere egoera berdinean zeudelako, eta azkenean atera genuen talde bat, eta ez genuen paper txarrein ligan, baina gero ja aurrek urtera begira, beraiek ere bazituzten jokalari batzuk hemendik kanpo jolastu hartzutenak, eta orduan ja komplikatu gintzitaigun, eta erabaki genuen hobeto zela agian urte bat ez jokatzea liga, eta gero taldeko txikiekin, eta ea jokalariren bat berreskuratzen genuen, beste talde berri bat ateratzea. Eta egia da etorri dela lehen izan genuen entrenatzaile bat, eta berak hartu du proiektua, eta azkenean orain talde atera dugu, baina gure proiektua luzerako da, eta klubari indarra eman eta kluba jarraitzea, jarraitasuna izatea. Eta lortu duzu, ez? Zenbatzarete aurten taldean, Iraia? Dazkagu 18 lizentzia ligan, 18 horietatik, ez dakit, 12 edo izango gara seniorrak, eta hori, azkenean talde batean, waterpoloko talde batean jolasten dute 13 pertsonek, baina 13etatik asterakoan dira 6 jokalari eta tezain bat. Orduan, beharrezkoa da aulkia egoteare. Eta gero ere, gainerako pertsonak oso garrantzitsua dira. Orduan, dauzkagu 18 lizentzia, horietatik badira batzuk txikiak, zein azkenean badaukagu ere arrobia, ze hori oso garrantzitsua da, ze azkenean nik adibidez duela bi urte utzi nuen waterpolo, gero jarraitu nuen igeri egiten, baina azkenean ere zen arrobia oso txikia zelako. Orduan oso gazteak ziren denak, eta zentzuten gurekin jolastu, baina adibidez orain, adibidez Klaudia badauka aizpa bat, kadetea, orduan berare dago hor, orduan arrobiako eta bera bezala pila bat neska, eta oso ondo datoz azkenan talde baterako eta entrenatzen ari dira top ere, así que oso ondo, eta hori. Ederki garrantzitsua da, alde batetik arrobia edukitzea klub batean, ez? Etorkizunerako duzuen plan horretarako batez ere, eta senior mailako emakume talde bat ere edukitzea pentsatzen dut, garrantzitsua dela, arrobian dauden horientzat ere referente gisa, ez? Funtzionatzeko edo ikusteko, etorkizunare badutela, Irunen waterpoloan jokatzen segitzen aldutela, eta bi gauza horiek, ezin bertzekoak dira agian, ez? Klub batean, edo ez dakit nola ikusten duzuen. Bai, egia da, nik gogoratzen du, ni txikian nintzenean beti etortzen zinen handien partiduak ikustera eta horrek motibatu egiten zituen jarraitzeko eta entrenamenduak hobeto hartzeko, eta egia da nik uste orain ditugun txikientzat azkenean ikustea badagoela emakumezkoen talde referente bat polita dela eta eta erakutsi zuten, zati partidoa ikustera etorri ziren, izan genuen publiko pila bat egia esan. Baino gehiago, izan zen hasteko, subidona tope, esan duna Klaudiak lehen. Zegoen, armai guztia, beteta, jendea animatzen, eta hori hasiera ezela izan oso ona, baina, egia da ere lehenengo partidua zela, orduan,
hasioa ginen pixka bat konektatzen urarekin ere, baina gero ja, azkenean, denak ezagutzen dugu elkar eta uretan, ze azkenean jolastu genuen elkarrekin, jolastuko dugu elkarrekin, eta azkenean hori nabaritzen da. Momentu batean, hasi ginen pixka bat lo bezala, baina gero ja ikusi genuen lehenengo golak, esan genuen, jazta, horre arte eta jazta, ze azkenean gure helburua daukagu oso finkoa eta jazta, orduan, hori, irabazi behar dugu. Ederki basiera ezin hobea izan zenuten, erran bezala publiko andana batekin eta bueno, garaipenarekin ere. Aintzinera begira, bueno, aurten sortu berri duzu edo, berriz ere berreskuratu duzu ez, emakume talde hori, etorkizunera begira, jarria dagoena gainera, ze helburu izanen dituzue aurtengoan? Pentsatzen dut, poliki-poliki, ez, iraia erran duzu bezala pixkat konektatzen edo ez, pausoz pauso, baina, bueno, pentsatzen dut hor burutan zerbait landu izanen duzuela, zerbait ez, hitz egin duzuela, honi buruz. Bai, egia da, azkenean Iraiak esan duen bezala, ez garela jende berria, baizik eta jokalariak berreskuratu ditugu, eta orduan uretan oraindik ere badugu konexio pixkat, eta orduan gure helburua agian lehenengo urte izateko batzuk pentsatu dezakete pixkat altua jarri dugula edo, baina bueno, gu ikusten dugu paperra ona egin dezakegula ligan, eta egia da, lehenengo postuan gelditzea gustatuko zaigula, eta batez ere igual igoera fase bat jokatzea, eta horregotea, eta jendeak esatea, atera dute eta beirazte lortu duten. Igoera fasea jokatzeko, uste dut, lehen fase batean ez, lehen postuan gelditu hartzaretela, eta aipatu duzuna ez, hori izanen duzue begibistan. Bai, azkenean ligan gaude 14 talde, horietatik 2 gara Gipuzkoarrak, 8 Bizkaitarrak, 1 Arabakoa, gero 2 Nafar eta 1 Errioxakoa. Orduan, lehenengo fasean, erabakitzen dela zein doan igoera fasera, joazten dugu denak denon aurka. 13 partido dira guztira, eta hor, geratzen dena lehenengoa, igotzen da, juten da jolastera, otsaietik aurrera, beste ligatxo bat bezala, eta hor ja jolastuko du beste erkidegoen aurka, lehenengoak geratu dira ligan. Eta gutxi gora bera, horrela dago erabakita egiteko. Eta gero otsaietik aurrera jolasten diren partidoak dira erabakitzeko zein den ligako txapelduna. Hori ere dagoela gure helburuen artean. Bai. Ederki, lehen pausotxoa ez, eman duzue, garaipena eskuratu, hurrengo asteburutan, partiduz betetako asteburuak izanen dituzue hemendik aintzinera ez, uste dut, hurrengoan 2 partida izanen dituzuela, nola aurre ikusten duzue pixka bat, zuen liga ez, zuen aurkariak, zeintzuk izanen dira gogorrenak, nola prestatu duzue aguztia? Nik uste gure aurkari gogorrenak Iraia doz egongo da nirekin, baina nik uste askartza, Leioa ez, Bizkaitarrak batez ere, zatik egia da, azkenean... Azkenean dira oso zuzenak, gara oso talde zuzenak, ze azkenean, beti geratzen gara, hori, ligan postu antzeko, eta baina Leioak egia da, badaukala taldea Liga Nazionalean ere, eta azkartza beti dago hori igoera fasen artean, ez dakitze orduan, aurten bakarrik igotzen dela jun daitekela talde bat bakarrik igoera fasera, baina usan duena Klaudiak, ados nago, Bai, eta asteburu honetan, larun batean Errioxaren aurka jokatzen dugu, eta ia da aurrek urtekin konparatuta ez dela talde oso indartsu bat, eta guk uste garaipena lortu dezakegula, baina ere ez gara konfiatuko, porque urte batetik bestera fitxajeak egon daitezke eta sorpresak. Baina gero igandean bai jolasten dugula Nafarroaren aurka. Eta hori ere bai da. Eta hori bai dela talde gogorra da, eta nik uste sufrituko dugula. Bai. Baina, azkenean ez dakizu ze, azkenean partido guztietan, igual pentsatzen duzu, partidoa izango da pixka bat erresagoa, beste pixka bat zailagoa, baina ez duzu gauzetxi beste taldea, ze azkenean ez dakizu nola dukiko duzun eguna, orduan ikusteko dena. A tope partido guztietan, indar guztiekin eta batera dena. Hori da. Eta pesate dut, hau guztia lantzeko ere, aurre denboraldi bat izan duzuela, pixka prestatzeko, eta entrenamenduak eta ez, zuen artean ere, aipatu duzuena, zuen barne, taldean edo barne komunikazio hori ere lantzeko hori dena, nola iban da denboraldia, pixka bat hori afitxajeak hartzea, berriz ere taldea osatzea, nola izan da hori dena?
Jo, ni, lehenengo entrenamenduan niretzat izan ziren como subidon total. Osea, etorri, bai. eta asko hitz egin, uretan sartu, ikusi, oraindik jendeak ez zuela astuta nola zi joanez, baloi hartzerana, eta ondo, eta egia da entrenamendua badugula entrenatzaile berri bat, emakumezkoa dena gainera, eta niri espezialki iluzio egiten dit, delako emakumea izan dugun lehenengo entrenatzailea, eta orduan egia da oso pozik gaude. Bai, eta entrenamendu gogorrak, nik uste asko lantzen ari garela, exigitu egiten du, eta konten. Aurre demoraldia izan zen, entrenatu, etxera iritsi eta min bat gorputz osoan. Bai. Osea, azkenean, bai, egin dut nik adibidez, nire kasuan egin dut kirola 2 urte hauetan zehar, baina azkenean ez dut egin waterpoloa, orduan, karo, ja mugimenduak, ez dakit zer, edo pixka bat intentsitate gehiago jarri entrenamenduan. Ja, hurrengo egunean eskailerak igotzeko. Bai. Bai. Eta, bueno, esan duen bezala, fitxaketi buruz, nahi dut gehitu, adibidez, daukagula neska bat atezaina, Leioakoa, utzi digula Leioak, eta orain jolasten du gurekin atezain moduan. Eta orain dazkagu 3 atezain, zen, orain, otsailera arte, atezain bat dago Erasmusen Italian, bero bestea da, karo, giren donez lan, orduan konpaginatzeko ordutegiak zaila da, eta azkenan partidekin aste bukaretan, eta orduan hitz egin zuen gure gure entrenatzaileak hitz egin zuen Leioako entrenatzailearekin, eta azkenan adostu zuten, eta orduan etorri da gurekin. Eta jolastu zuen lehen ostiralean, 2 denbora jolastu zituen, eta beste atezaina beste 2 denbora. Oso pozik, oso ondo, oso pozik gaude bai. Fitxaje hona egin dula. Eta gero daukagu ere, neska bat dagoela Erasmusen, ditzen dela Estel, eta ez da izan da Aize. Estel, etorri dela hori Erasmusen aurten, abendura arte, orduan lehenengo hilabetetan egongo da gurekin jolasten. Estatu batuarra da, eta ondo, ingelesa praktikatzen ere. Eta gainontzekoak hemengo gara, ja elkar ezagutzen genuen. Ederki, talde oso bat osatu duzu, ez? Kompletoa, eta bueno, seguru ongi moldatzen zaretela, aipatu nahi nuen, berezik ez dela erraza izanen, ez? Emakume talde bat osatzea, edo zein kiroletan erraxatzen bezala, ez? Waterpoloan, pensatze dut, are gehiago, ez? Ez da kirol gutxito bat da, ez? Ez da agitz ezaguna, agian aipatu duzu Bizkaian talde gehiago daudela, baina hemen Gipuzkoan 2 bakarrik zarete, eta hemen eskualdean, ez, edo hurbilean bederen, zuek zarete talde bakarra, edo hori eskaintzen duzuen klub bakarra. Orduan, ez dakit nola bizi duzuen hori, ez? Ikusi da, azken 2 urtetan ezin izan dela taldea atera, eta agian hor dago, ez, arrazoietako bat, baina ez dakit nola moldatzen zareten edo nola ikusten duzuen waterpoloaren egoera Irunen, eta emakumeena bereziki. Hombre, ia da guk, esan dudan hori, entrenatzailea etorri dela eta proiektu bat dugula, proiektu batez ere dago, arrobi hartzean, eta ez bakarrik nesketan, baina nesketan batez ere, eta hori, kaptazioak egin, eskoletara joan, eta jendea alde lekutik hartu, eta waterpoloa zer den erakutsi, entrenamendu dinamikoak direla, ez dela bakarrik igeri egitea, da beste ikuspegi bat. Eta azkenean ere, waterpoloa ez da bakarrik uretan baizik handik ekipoko kirol batek eskaintzen dizun disiplina, eta azkenean gogorra da, eta gero, ez dakit, nik sentitzen dutela, zaudela kirol baten parte, ez? Zara zerbaiten parte azkenean irabaztezu, baina ez duzuzuk irabazten, zure taldeak irabazten du. Eta nik uste jendeak hori ezagutuko balu agian gehiago animatuko zela etortzera, eta baina nik uste gehien bat eskoletan, porque Bizkaitan komentatzen bezala Bizkaian dago talde pilo bat, baina egia da eskoletan eskaintzen dela. Zatik daude justo 2 talde direla justo Askartza eta Lauro, dira eskolak, eta nik uste, hori, kirola eskatzen dutela extraeskolar moduan, eskolan bertan, eta orduan ikusten da hori eragin handia duela. Baizen, gainera justu 2 talde horiek daukate, A-taldea eta B-taldea, dauzkate ligan, gure aurka gauzoko dute 2 taldeek, esan nahi dut, daude pila bat neska, eta gure kasuan hori. Ez da inerrezan, azkenean ere, esan dudana, Gipuzkoan bakarrik gaude Eibar eta Irun. Donostin ez da lortu. Dauzkagu gainera Donostiko 2 neska gurekin jolasten betidanik zen. Donostin ez da lortu ateatzen nesken taldea, senior nesken taldea. Orduan, hori, Claudiak esan duna. Gehien bat, eskoletan animatzea jendea, edo adibidez kursilloetan ere, saiatzen dira, eman beharran igual,
Nizetakit, itorri igeriketa probatzera, etorri waterpolo probatzera eta gero sare sozialak ere garrantzitsua dira. Eta nik uste dut hor ari direla egiten lan oso handia klubetik, bai. Ederki, pentsatzen dut, entrenatzeko ere moldatu beharko zaretela ez soilik, zuen kluben arteko ez, bertze taldekin, baizik eta, igeriketa klubeko igerilariekin, edo bertzelako ez, talde edo klub edo kirolariekin ere. Hemen azken Portun entrenatzen duzue, etxeko partidak ere hemen jokatzen dituzue, nola moldatzen zarete, uste dut nahiko berando, ez, ibiltzen zaretela, edo nahiko arratsa, nahiko ez, ilun egiten zaizuela hemen azken Portun, ez? Bai, gure entrenamenduak batez ere igerilekari dagokionez, porque gero baditugu fisikoak, baina fisikoak lehenagotik ditugu, baina igerilekua berez gure ordutegia da 9:00 11:00 laurden gutxi arte. Eta ia da berandu dela eta ulertzen dugu azkenean piztina osoa behar dugulako gure porteriak jartzeko eta jokaldiak egiteko, hori da. Baina ere bai, batzutan zailtasunak ikuste ditugula, bai instalazio aldetik eta udalaren aldetik. Gu gehien bat ordutegi kontuarekin 11:00 kanpoan egon bar garelako eta azkenean batzutan larri biltzen gara, berandu ateratzen gara uretatik eta txikiek igual ordutegi hobeak dituzte egia da eta lortu dugu ordutegi gehiago izatea, baina espazioa da faltan duguna, zatik infantiak eta kadete batzutan elkarrekin enteratzen dute eta bi kale dituzte bakarrik eta hori bi kaletan, ulertzeko porteria bat justu sartzen da. Orduan bai eskatu behar dugula agian laguntza instalazio publikoetan, ez dakit zaila da, baina zerbait moldatu beharko dugu, zerbait gehiago lortzeko. Aukera edukitzeko ez, zuen entrenamenduak aintzinera ateratzeko eta azkenean, ikusi duzen bezala, helburu handiak dituzue, irabazten ari zarete momentu duz ere ez, demoralde hasi berria da, baina, ikusten duzue, aintzinera egiten alduzuela eta, horrelako talde batek pesatzen dut bere lekua eduki behar duela, ez? Bai, porque azkenean egia da gutxieneko kirol bat garela, baina baditu gure kuotak eta badugu gure jendea eta nik uste espazio hobeak eta ordutegi hobeak lortzen agian hori ere erakar dezakela jende gehiago eta orduan azkenean zerbait gehiago lortu. Bai, hori da. Sanduna Klaudiak. Hori da, eskubide bera duzuela, ez? Entrenatzeko eta zuen jokaldeak entrenatzeko eta behar den moduan gainera, ez? Azkenean hori ez gara bakarrik talde bat gaude. Seniorrak, bai mutilak, bai neskak, gero juvenilak, kadeteak, infantillak, gero baita daude txiki-txikiak, orduan badaude talde asko. Orduan karo talde hori guztiak sartzeko, zaila da. Bai. Hor utziko dugu, ez? Pixat laguntza eskaera hori edo ikusi nola moldatzen altzareten hobekiago, zuen lana ere hobekiago egiteko eta bukatzen hasteko. Zer espero duzue denboraldi honetaz? Aipatu ditugu helburuak, lehen postu hori, ez? Igoera fasea jokatzea. Baina zer espero duzue edo zer nahi duzue lortu bereziki, zer duzue hor burutan, ez? Zerrek egiten dizue ilusio gehien aurtengo denboraldiaz? Galdera zaila da, ez? Azkenean, esan ditugun helburu guztia, baina nik uste dut ere disfrutatzea. Azkenean elkartu gara berriro, eta etortzen gara entrenatzera, jolasten dugu, eta gainera oso ondo ematen gara denekin. Orduan, nik uste dut disfrutatzea, aldugun guztia egitea, jarraitu entrenatzen gogor, eta ilusioarekin hartzea denboraldia. Bai. Nik uste hori. Bai, era bat ados ideiarekin eta holak gehitzeko ez izatea bakarrik denboraldi hau. Baizik eta gero hurrengoetan ere, jarraitzea eta agian txikiak ere ja handitzen badira eta beraiekin jolastea eta niri adibidez nire aizpa dagoela, nire aizparekin kointziditzea eta partiduren bat jokatzea ilusioen gozea. Noski, ederki eta bukatzeko animatuko dugu jendea eta emakumeak ez, waterpolora hurbiltzea, probatzera, uste dut eskaintzen duzuela, hilabete honetan ere ez. Egoten dira ate irekiak etortzeko probatzera, bai. Ederki, animatuko dugu jendea, zakit zer egin behar den, zerbait berexia edo etorri bertzerik gabe eta probatu? Ez, badago kontaktu bat, orain buruz ez dakitana, baina, normalean paperetan, Instagramean, begira. Urgara waterpolo. Urgara waterpolo Instagramen, eta aurten gainera gauza bastante desente igotzen ari gara, así que... Eta hori, etortzea, probatzera, eta ziur gero nahiko dutela jarraitu. Bai. Barkatu. Bai. Horixe, animatuko dugu jendea, bai
gizona, baina baita emakumeak ere bereziki, ez, zuen taldeaz ari garelako, etortzera ikustera partiduak ere ikusi duzue. Erran duzu ez, jende pila bat bildu zela pasaden asteburuan, horrela segitzea, geroz eta jende gehiago hurbiltzea zuengana, eta zuei animatzea bestea, eta zuekin ere waterpoloaz gozatzea. Mila esker bikote gurekin izateagatik, eta zorte hon. Eskerrik asko.